pixka serio nator gaur, Bai. Gaur, zateo. Nobeda de moduan. A ber, kontatu nahi nizuen, nere etxean ez dakitela euskeraz. Ez aitak eta ez amak. Eta hori familia euskaldunetik datozela biak, bueno, oso euskaldunak. Osea, 8 abizenena eta RH-arena, eta hori guztia, bikain daramate, baina euskeraren asuntoa aparkatuta utzi zuten, eta hor kilikolo dabiltza. Bueno, eta hori nire birramona batek, erderazekien gauza bakarra zenbakiak eta hilabeteak zirela, gogoratzen dut 36an eta febrerua zanean, hola hitzeiten zuen, txia. Harentzat dano ginen maketo batzuk. Baina ez zuen esaten nola insulto baten moduan, ez? Penarekin bezala esaten zuen, ai, ze maketua da gaixua. Bai, pena ematen genion. Baina berak ez zien irakatsi nahi izan, bere alabei, beldurragatik, edo, bueno, alabak babestu nahian, badakizue garai hartako gauzak, ez? Eta nik usteet, motxila horrekin juntzala zulora gaixoa. En fin, kontu honekin aspaldi honetan nola zalantza bat daukat buruan. Ni ze euskaldun mota naiz? Osa, esan nahi, linguistikoki, bihotzez badakit ze euskaldun mota nahi zen, baina linguistikoki klasifikatu beharko banindu zuen non egongo nintzateke. Begira, kriston lioa daukat. Eta morru ematen ematen du nire inguruko jendeak, ni baino argiago daukala. Ze oso euskaldunak direnak, esaten dute, ai, betarik ez du oso ondo egiten euskeraz, ez, nabaritzen da, ez dala euskaldun zarra ni bezala. Baina gero, ordea, horren euskaldunak ez direnak, oientzako ni naiz euskaldun petua. Jo, ze suerte, daukan getarik. Ze ondo moldatzen den euskera. Nabaritzen da, bai, euskaldun zarra dela. Puta madre, eta orduan ni ze karajo naiz. Euskeraz etxean ez genuen egiten. Eta kalean ere gutxi, egia esan, oso gutxi. Osea, niretzako euskera zen, ikastolan edo eskolan hitz egiten zen hizkuntza super zail bat. Andereñoarekin bakarrik. Hori bai, gero nerabezaroan aldatu zitzaidan txipa, ezkerrak, jainkoari. Debara joan nintzen bizitzera, urte batzuk. Eta han ikasi nuen euskera ganoraz hitz egiten, eta euskera maitatzen eta baloratzen, han euskera besterik etzen nintzuten. Leko guztietan eta ez hitzaidan beste erremediori geratu. Beraz, eskerrik asko hemendik, bihotzez, herri guztiari, eta batez ere nire kuadrillari, Mateo Mat kuadrillari. Bai. A ber, Mateo Mat da nire kuadrillan izena. Mateo Mat. A ber. Bueno, egia da, duela pare bat hilabete konturatu nitzala Mateo Mat izena bi zentzu zit, osea, hitz joko bat zala. Mateo Mat, bateon bat. Bueno, ez dakit nola esango zenuketen euskeraz, baina ni orduan más perdida que un pulpo en un garaje. Baina gero azkenean bai, askatu nitzan. Askatu nitzan, debarrez, esaten da moduan. Hala eta guztiz ere, nik ez dut euskeraz pentsatzen. Edo ez dut euskeraz amesten, zoritxarrez. Eta esan nahi dudana da, ziur nagoela, ni naizela nire burua, nire komplejo nazkagarri honekin, nire burua epaitzen duena. Eta honekin, esan nahi dudana da, alde batetik zeinek kendu zigun guri meritua. Herribideko euskaldun hauei zeinek kendu zigun meritua. Eta bestetik, ze ostia inporta du nola egiten duzun. Edo ze etiketa jarri dizuten, edo ze etiketa jartzen diozun zure buruari. Begira, nire amamak, bere motxila eta guzti, holako zeo zer esango zuen. Zukin, maketitan eria. Guri kendu zigutena zuek berreskuratu beharra daukazu orain eta hortan nabil.